Eguerdion, diputatu nagusia, alkate jauna eta lagun guztioi. Aspaldian, sarri tokatu zaigu ataunaldea etortzea. Eta beti ere izan da ingurumen, natura edo jasangarritasunaren inguruan. Nik txiste erdipurdiko batinez, esan izan dute ataun erakusten ari dela, a green town izan nahi duela. Hiri berdea, herri berde bat izan nahi duela. Bueno, hain zuzen bide hortan, ataunek eta kutsak topo indugu, horretik etorri garen sarri, izan ere kutsak onkologiko berriak nolabiteko ziklo baten amaiera erakutsi du gizartekintzan, osasunak eta arlo asistentzialak denbora eta baliabide asko erabili digute, hori bukatu da, ardatz berri baten bila hasi garenean, konturatu gara natura ingurumena eta jasangarritasuna izan behar dutela gure hurrengo urtetarako ardatza. Zentzu hortan, uste dugu, sinesten dugulako Gipuzkoak eta mundu osoak 2008ako bete behar dituen etxeko lanetan ahalegin handia egin dezakegula guztion artean etxeko lan horiek betetzeko eta etxeko lan horietan gainera albada helburuak bete eta gainditu. Gipuzkoak baditu ezaugarriak lan horiek ondo egiteko. Hortan lagundu nahi genduke. Eta hortan laguntzeko atongo bezalako esperientzia hauek oso baliagarria zaizkigu. Ezaugarri asko dituelako, autoa konpartitzearena, energia berriztagarriak erabiltzearena, sistema inteligenteak erabili hortarako, mugikortasun kapilarra, auzo eta herri berezietan, esperientzia honek ezaugarri asko ditu, oso interesgarriak, eta nahi genduke, ia ondo irtetzen den eta ikasgaiunak ematen ditun, beste antzeko ingurunetan ere hau edatzeko. Gurean, esan bezala, jasangarritasuna izango da hurrengo urtetako ardatza, izango dituzue, udaberrian lorek bezala etorriko dira, izango duzu gure egitasmoen berri, horiek aurkeztuko dizkizuegu. Azken hitz bat bakarrik, gizarte ekintzan, olako ekimenetan erabiltzen dugun dirua, gurean ez da zerutik etortzen, negoziotik etortzen da. Eta hau bezeroari zortzaio beraz, bezero zareten neurrian zuei dagokizue baita ere eskerrak jasotzea horregatik, eta gogorra zeberko genduke noski, gaur egun negozio finantzieroan sekulako lehia dago, baina holakoetan normalean Gipuzkoan bakarrantzen ibiltzen gara. Beraz, negozioan erabakiak hartu behar duenak gogoratu dezala baita ere beste esparru honetan egiten duguna. Mila esker.